gure herrixak zerbait bizixa diala esan geke urtien poderioz eraldatzen aldatzen doia zen elementuak. Eta horren adibide bat ezagutuko dugu gaurko honetan Oñatiko Foruen enparantza. Izan be, datozen minututan ikusiko dugun moduan, gaur egun dagoen itxurara heldu arte hainbat eraldaketa izan ditu. Eta horren inguruan berbaitiko, bueno, Oñatiko hirigintzaz asko dakixen lagun batekin indugu itzordua, Xabier Zelaia da bera. Urtietan Oñatiko udaletxeko aparejadore izatiaz gain, eskuetan dagoten liburu hau Oñati 19. mendian hirigintza eta itxegintza izeneko liburua argitaratu berri dauen laguna. Dagoazen beraren gana. Eixo, Arratsaldeon. Esan dugu, gaur aditu batekin jogula itzordua, Oñatiko hirigintza kontuetan kontutan behintzat. Oñatiko Foruen enparantza hementxe ikusten dugu, plaza handiza benetan, Debagoieneko herriko plazen artean zabalena behintzat bai, Euskal Herri mailan ez dakit baina. Gaur egun oso plaza, bueno, ba, lauki zuzena dela ikusten bai. Dugu, oso bueno, ba, nolabait lerro zuzenekin mugatutakoa, baina hori zerbait barrixa da, esan duzu bai, hori da elementuak urtiekin mendietan jandialako egiten eta gaur egun garaibateko elementu batzuk desagertuta dauz. Ba, geixenak. Azken batean, 1945eko elementu danak desagertuta dauz, kenduta udaletxea, parrokesia eta lazarra jauregia beste elementu danak desagertuta dauz. Eta hemen zer reuen? Bueno, ba, Oñati da herri bat bi zati dakona, ez? Da errekaian, errekan hausitzen eskubi aldien dau, eta ba, dau zatituta bi euen, bi zati berdinak, ba, Arranoaitz errekiekin, ez? Arranoaitz errekiek oin behemen plazaz pixan da, hor pasauko da, ba, hor bosgarren zutabetik azitea hor pasaiten da, eta gero graketan da, ba, hemen txe plazatxo honen aurrik aldien, eta juntaiten da, pagauzo elkartien azpixan doian errekiekin, ja, jo jarrekiten da, kolauztuen azpixan. Bueno, hor duen hau zen, ba, hemen eben plaza, ba, esango neke desitxuruzua baino irregular bat, ez? Euren artean inolako relazioek ez eukain elementu osatutakoa. Eta eusen, ba, alde batetik euen udale este parrokesia ez eukain etxe hau, hor eukain adosauta atari bat, hazi oingo sarreratik eta zazpibideetara ino, ozera, estankura ino, txaketua araino, dana zan, horre guen atari bat, eta gero, ezkerraldi horretan eusen, ba, etxe, ba, lehenengo hor, lehenengo etxe horren parien eguen etxe partikular bat, jatorriz, ba, arauz Lazarraga familiziena zana, gero eguen errekia, errekan duen eguen arategi, arrande bizarra, hoi urak, hoi lehen hau zen aratek isa baina 1772ko uholdean bota ine behin. Eta horrean ine behin aldamenean goratxu hau arategi barrixa eta hor ine behin beste etxe bat arrandegi moduan, gero bertzen erabili arrandegi moduan, baina bueno. Eta gero horrean beste utxundetxo bat eta ananguloko itxian egon beste etxe bat baliestero zen itxia esatezena. Gero hor dako zure basandako moduan udaletxia. Lazarraga jauregisa eta torretxia, eta gero hemen eguen pelotaleku bat, eta pelotaleku zarra. Pelotaleku izan joku luzekua, etzan ezkerparetakoa, etzan, ezan pelotaleku iparraldeko, oina joku luzekua. Eta orduan, gutxi gora bera Gernikako arbolia eta hori txurisa dauen lekuan, horreguen erreboteko paretia, eta hori sartzen zen plaza erdiraino, baina etxe honi ez perpendikular baizik eta pagoizo honi paralelo, ez? Bai, hori zen pelotaleku zarra, hori nintzen 1792 garren urtean nintzen hori paeti eta hori, eta barri zeinekuan bota zen. Gero, etxe hau dauen lekuan, ez eguen, etxe hau erreki ezan, eta horren errekien eskubi aldien eguen, jesuiten kolegizua. Gero, eguen errekia eta errekaz bestalde, oin ikastoliak atzen dauen lekuan, horre eguen saninazio elizia. Eta bi edifizio horreik eguen erzien lotuta duzen, holako korridore batek lotzen egin zen. Hori zen, hola, gutxu gara esan da, nolako zen plazia, baina plazia
planuetan ikusi lekien ez, ba, ez zeukan eginudako formarik eta... Plasia, plasia zan ipe? Baina plasia, bai, plasia, plasia zan, bai, hori bai, plasia zan. Eta plasia erabiltzen zan plaza moduan, ba, plaza guztiak erabiltzen dira moduan, hemen, esate bateko, ba, ba, jairanak hemen ikesian, zezenketak hemen ikesian, inkluso, egon zan mila sotzireun da, hogeta, usto, zeixan ero, ino behin plaza desmuntagarri bat, Mariano José Lasku egin arkitektuak injakua, osea, geho, dana frakaso bat izan zan, azkenien, azizien ustelketan egurrak, eta, bueno, erabili beste gauza bat zen hori. Baina hori este ba jai guztiak hemen itxean hemen eusen ba administrazioa hemen eusen arate gisa hemen eusen ba hola bizimodu normalerako biezian zerbitzu elementu komunak. 19. mendian ba 1845an Oñati elkarteketan da Gipuzkoakin eta Gipuzkoakin elkarte horren baldintzatakoen artean, importantienetako izan zen, San Prudentziotik ormaiztegirako errepide bat ikia diputazioak bere kontua. Bueno, horrek ekarri eben, hainbat aldaketa herri ziren, kale zienak bihurtu biezian errepide, beste forma bat emunda, eta esate bat eko plazan bertan, ba, horregun arategizak, ba, traba ikien otzan, Etzan errepidia... Errepidia, ba, erdixan ez, baina, bueno, traba egiten otzan. Eta orduan, ba, pentsago behin, ino behin komisio bat formago behin, ba, hori dan hori ba, antolaketako. Eta horrez gain, gertatu zen, epoka hortan, Isabel Bigarrena erreginak, ba, hain du eben, herri importantien horrein jatien oinati, ba, nola baiteko plan generalak izango ekienak ikia, ez, orduan ino behin. Garaiko egoeria jaso planuan eta gero indiezien aldaketak ba, markau planu horretan, da hori aprobau, jentien agirien jarri, ja hori dana. Horren hori enkarregatu zain Laskurain arkitektuari, eta egoera horretan erabakitzen plazia hau egitea. Eta plaza hau, plazian, ba, bueno, nik uste oso interesgarria dela, azkenean ba, arkitektua zen neoklasizmuan ezitekua, eta hini hemen plaza neoklasikoa. Plaza neoklasiko normalak esaten dira lau aldetatik itxitekua, ba, Diamukua, Donostiakua, berga, este, ba, Bilbokua, ero Gasteizkua, eta hini hemen, hemen ez zuen hori lau aldetatik itxerik, ba, hirugarren, laugarren hau zati hau, batetik, bueno, horre hauden Lazarragataren este, itxia beta hori ezingo zanin, baina proiektuan eguen baldintzatako bat zen pelotaleku gaitia. Eta horren, ba, horrek, hau gehiatu zen nola. Eta horren, ba, kuriosa, oso gauza oso kurioso doinatiko plazia da neoklasikoa, baina neoklasiko oso berezizia. Da, gizonen eskua, hiru zatikian, eta ba, elementu gogorrak eta bueno, pareta zeak, zurruntasun hori, eta gero dau, ba, naturaren lehuntasuna eta hori ba, oso interesgarri egiten dau horrek plazia oinatikoa. Eta gero beste aldaketa handi bat, bueno, aldaketa handi bat, ze hemen oin gaur egun ikusten dugu oinezkoendako plaza bat dala. Bai. Hor 80garren 10, 80garren 10 bai, inguru hortan ero, bai, bai. 10 inguruan, hau dena bihurtu zen dana oinezko. Bihurtu zen oinezkoendako, baina gaina oinezkoendako, Oñatiko plazia, guk esautu duen plazia, eukan, ba, kale barrisa eta atzeko kalia, etorte kalio, Letizian plazan bukaera daño, eta etxe honen aurreko aldean egon, ba, beste kale, eta orduan zan, ba, errepidez inguruatutako plaza bat. Eta zan, hola, bizualki guretako zan plaza luze bat, ez du eta luzia, nahiz da, ez da, baina, ez zan ez du eta... Nahiz eta edadur aldetik berdina. Berdina da, baina aurrek emuten dutzen hori idea hori. Horretan, bueno, ba, epoka hartan sartu zan oinezkoentzako hori, nahiz da, kostazan hori beberia hori jentiak... Ametikia, nahiz da, gero oin aldaketa, oin aldean... Oin kontrainbiako baliz, ba, bueno. Eta orduan izan horrei kendu eta izan plaza hau. Eta naiz da izan ba interbentzio hori este superficial bat azkenian da azaleko zer bada. Baina volumena be buruan volumen aldaketen da. Orduan oin ja plaza zabal bat, ez?
Ikusi dugu Xabier zela joan dan, eraldatzen plasia bera. Izena gaur egun Foruen Enparantza dako. Eta esan behar da, Foruen Enparantza, eta gainera euskeraz, ez dela zerbait barrixa, bat baino gehiago barritu ingo da, noizkoa dan, ez da? Bueno, plaza honen izena beti izan zen plasia. Uh-huh. Ez, beste izen bari. Badau gauza kurioso bat, 1820-an, egon zanean Riego Kolonelan matxinaria, irurteko liberala baurduan, konstituzioa injarrian jarri ebein, eta aktetan, aherketan da betik, ayuntamiento konstituzional, epoka hortan bakarrik. Eta honi, akta horreitan beti dau, en la plaza de la Constitución, oinarte, konstituzio plaza izena jarri zain. Gero aldatu zen, atzea plazia, eta 1811an lehenengo aldiz ikusten da, izena Plaza Nueva, Plaza Barrixa, ba, India eurako eta Plaza Barrixa. Eta hori da 1817ko azaroan, ba, diputazioa bialduen itxuria herri guztietara, ba, kalien izenak elebidun ifinteko proposamenak bialketea. Eta epoka emunen epe bat, gabona pañolena bialdu biezean, eta hori da Oñatiko udalak, ba, inemen bere proposamenak, euskeraz da erderaz, bialdu behar diputazioa, diputazioak ez dakit lehenengo aldiz edo ineben olako euskerien regulazio bat, normalizazio bat, eta orduan berak ineben aldaketa batzuk euskera alde horretan, ba, pikimak zuzendu ineben. Eta hau, orduan, laro eta amazazpiko urtarrinetik, da Foruen Enparantza.